Kaixo, ni Tom Tolapiko naiz, Tom Tolapiko, eta zu ez. Honako honetan Nafarroatik datorkigu alien alerta, joan den larunbateko manifestazioko oihu ozen baten bidez. La discriminación del euskera solo trae a los de fuera. Euskarak kanpotarrak erakartzen ditu. Lehen entzunaldian oihu xenofobo jator bat dirudi besterik ez, baina kanpotarrak nongoak dira. Beste erkidego batekoak ala beste galaxia batekoak. Gure ikerketa taldeak honako bideo ikusgarri hau lortu du. Adi egon, mesedez sartu bideoa txikito. Bideoa 2015ko maiatzaren 24koa da. Foru hauteskundeen egunekoa. Kasualitatea? Ez dugu uste. Nola uler daiteke Nafarroa bezalako erkidego zintzo batean hauteskundeak separatistek eta Venezuela zaleek irabaztea? Estralurtarren laguntzarekin ez badan noski. Tira, jarrai dezagun gure beste kolaboratzaile batek helarazi digun beste bideo ikaragarri honekin. ¡No! ¡No! ¡No, San Cristóbal! ¡No! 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 ¡Que ahí está el cuartel! ¡Me cago en la leche, los militares! ¡No! ¡Cabrones! Grabazio hau 2016ko ekainekoa da. Separatistak eta Venezuela zaleak jada gobernuan zeuden. Baina orduan zergatik zeuden inoiz baino plater regalari gehiago Nafarroako aire espazioan. Ze demontre nahi zuten kazetaritza ikerketaren bidez grabazio argigarri honekin egin dugu topo oraingoan. ¡Papá! ¿Eso qué es? No lo sé, hijo, no lo sé. Deben ser los vascos que ya nos venían avisando que nos iban a invadir. ¡Qué miedo, hijo! ¡Corre! ¡Oh, beldurra! ¡Oh, no! ¡Oh, no! ¡Por Dios! Estralurtarrak mezua bidaltzen ari ziren haien nagusiei, haien planetara. Etorri, dena kontrolpean dago eta. Haien nagusi gorena lurra hartzen grabatu genuen. Eta nola ez, hementxe ditugu irudiak. Basque Country Radion Euskal Herria irratian lurra hartu zuen. Zergatik? Bistan da, euskarak ez du antzekotasunik lurra planetako beste edozein hizkuntzarekin, estralurtarren hizkuntza delako. Eta Euskal Herria irratia, euskara inposatzeko tresna besterik ez da. Nafarroa kolonizatzeko, estralurtarrek separatistek eta Venezuela zaleek sortua. Diru laguntzen bidez, jasotako milioika euroekin Euskal Herria irratiak satelitea erosi du. Ustez haien seinalea zabaltzeko, baina eguzkiz bi euskaldunizatzailea jaurtitzeko. Euskaltzaindiaren arauak prest, jaurti! Ikaragarria, euskararen izpi inposatzailea birrintzailea da. Gurekin dugu horren eragina pairatu duen lagun bat. Tira, nor zaitugu? Konta iguzu mesedez, zer gertatu zaizu? Peio, flamarik naiz, Koreiako joteroa. Tira, izpiak jo ninduenetik, jotak abestu nahi ditudanean, bertso zarrak ateratzen zaizkit. Kriston euskal azentuarekin gainera, Ikaragarria, estralurtarrak euskara inposatzen irrati uinen bidez. Benetan oso latza.